Gure lurraldean, Bizkaian, ikastolak, Bizkaiko ikastolen elkartearen inguruan antolatzen dira. Elkarte honek, ikastolen mugimendua bateratu eta dinamizatu egiten du. Ibilaldia, Bizkaiko ikastolen aldeko jai nagusia izanik, ona etorri zaigu, noski, Juan Carlos Gómez, Bieko lehendakaria. Egunon guztioi, Euskal Herriko Administrazio desberdinetako agintari eta arduradunok, Euskal Gintzan, Kultur Gintzan, Hezkuntzan ari zareten erakunde sozialeko ordezkariok, eta oroar, bertan bildu zareten guztiok agur bero bat denoi Bizkaiko ikastolen izenean. Eta ongi etorriak jai herrikoi honetara, ibilaldira. Euskal Herri Euskalduna lortu bidean, Euskarak erroko aldaketa behar du. Euskara berezko hizkuntza izendatua izatea, Euskara ofiziala egitea Euskal Herri osoan, lehentasunezkoa izatea gure hizkuntza. Euskal herritar guztiek Euskara ezagutzeko eskubidea bermatua izatea, eta herritar denen hizkuntza eskubideak aitortuak egotea Euskal Herri osoan. Hori da Euskarak, Euskaldunok eta Euskal Herriko herritar xume orok behar duguna. Azken atoki horretan, Euskal Komunitatea protagonista eta burujabea izanen baita. Euskarak normalizazio lortzeko behar duen hizkuntza politika diseinatu eta erabakitzeko. UNESCOk hizkuntzen atlas berria ezagutzera eman du aurten. 1995an eta 2001an egin zuen bezala. Bertan, 2005an hizkuntza arriskuan daudela erakusten digute, Euskara barne. Erreakzio gutxi entzun dira gai honi buruz, eta entzun izan ditudanek behintzat betiko mespretsua eta erakutsi digute. Egia da, arrisku larrian izendatzetik ahuldua eta zaurgarria izatera pasa duela mundu mailako erakundeak. Baina ikuspegi horrekin egoten denak ez du urrunegi begiratu. Borroka gaitezen bada, Euskarak zor zaion lekua berreskura dezan. Euskaldunak ezagutuak izan gaitezen eta Euskaraz bizi ahal izan gaitezen. Posible baita, hor dugu Kataluniaren adibidea, behin baino gehiagotan jarri duguna. Azkida, Generalitateko bitxarrak ikustea edo beste instituzioetako bilerak ohartzeko guztiak katalanez mintxo direla. Azkida, interneten nabigatzea, eleaniztun duten webgunetan, baita merkatuko webgune famatuetan ere, katalandaren aukera antzemateko hizkuntzen aukeren artean. Eta ara, UNESCOk arriskutik kendu duela hizkuntza hau, erabat. Zorionak beraz, katalanderri. Ikastolok, Euskararen normalizazio prozesu honetan aspalditik berrikuntza bidean jorratzen ari gara, begiratzerik baino ez dago, I-G-G-G-D planak azken urteetan garatu izan ditugunak. Eleaniz proiektuak non ingelera eta frantsesa gure ikatlei erakasten diegun. IKT proiektuaren bidez, teknologi berriak ikastolen gela guztietara eraman dugu. Beraz, esfortzu eta inbertso handiak egiten ari gara hezkuntza eremuan, gaurkotuak egoteko eta batez ere kalitatezko hezkuntza eskaini asmoz. Baina azken egun hauetan, berdintasunaren izenean, gaztelania zabaldu egin behar dela gure hezkuntza sisteman diote batzuk. Abotsak altxatzen hasiak dira eta zentzu honetan, badirudi gaztelania bera galtzear egon likela. Ba, esan behar dizuet ezetz, gaztelania ez dago arriskuan gaur egun. Bai ordea Euskara, lehen aipatu UNESCO katara duen txostenak esaten digun bezalaze. Eta berdintasun tesi honekin, antzineko Euskararen kontrako autu garbia hartzera gonbide egiten ari dela iruditzen zaigu. Geuk ordea, beste erabatera ikusten dugu gaia. Euskara gaur egun ez dago bermaturik hainbat esparrutan, eta adibide moduan lanbide heziketa dugu. Arlo honetan, Euskarazko eskaintza ezpaita 90%-era iristen. Argi dago, lan mundua euskalduntzeko lanbidezik eta euskalduntu egin behar dugula. Eta ikastolok zer esan handia dugu erronka honetan. Bizkaian, apostu estrategikoa egin dugu lanbideziketaren alde eta horrezegatik Bilbo erdian proiektu berri bat eraikitzen ari gara. Eta laister martxan izango duguna. Arrobia ikastola hain zuzen be. Beste alde batetik, Bizkaian beste ikastola berri bat eraikitzen ari gara, Etxabarriko ikastola. Ikusten duzuenez, oraindik ere badago masa kritikorik Euskararen normalizazio prozesu luze honetan gure hizkuntzaren aldeko apostua egiten duenik.
Hemendik, Etxebarriko gurasoak, zein euskaltzaleak animatu nahi ditut hartutako bidetik jarrai dezaten. Eta hau dela eta, gogoratu nahi dizuet, euskerak ez dituela behar etxai gehiagorik, ez, nahikoa ditu jadanik. Azkida euskararen kontrako kanpainak, lan egite euskara bolaratu behar den, zenbat balaratu behar den, eta bar, gaztelania zabaldu egin behar dala, hezkuntzan, euskarazko komunikabidei oztopoak, eta bar, luze bat. Halakorik, ez da emoten inongo gure inguruko beste gizarte zibilizatuan, ez behintzat, hizkuntz gutxituaren gutxitu bat bultzatu nahi bada. Zentsu honetan, instituzio desberdineko arduradunei eta bereziki, hezkuntzako zein jaurlaritzako arduradun berri dei egin bat luzatu nahi diet. Gurekin konpartitu dezazuen euskararen aldeko guk ikastolok egiten dugun apostua. Euskal kurrikuluma lantzen segidu behar dela, eta nola ez, euskal kultura zabaltzen ere bai. Bide honetan, Europa eginez jarraituko dugu, eta zuek lagunduko zaituztegu bide honetan gurekin konpartzitzen baduzue. Hori bada zuen autoa. Bestela balitz, galdegingo dizuegu demokrazian oiden bezala. Urte seinalatua da ikastola guztien txat. Aurten sortuko baita lehen aldiz Euskal Herriko ikastola guztiak banan-banan bazkidetu eta bilduko dituen lehen erakundea, Kooperatiba Europarra. Azmo hori, urtetako amets hori, hemendik hilabete erdira, ekainaren amairuan aizuzen be, errealitatea izango da eta hortik aurrera edukiz beteko dugu. Dena berez dugu horretarako beraz. Ekainak amairuan Gasteizen, Euskal Herriko ikastolen elkarte Europarra denon artean martxan ipiniko dugu. Bide honetan ikastola eremua jorratzen jarraituko dugu. Funtzionamendu demokratikoa, estamendu desberdinak parte hartze zuzenarekin. Elkarrizketa lantzen, elkarrizketaren aldekoa baikara, ia euskal gizartea eta arduradun desberdinak klabe honetara erakartzen ditugun. Eta bukatzeko, mezu honetan zehar zabaldu nahi izan dudan hildoa goratu nahi dut. Euskarak behar gaituela, geuk euskara behar dugu. Denon artean euskarak euskaraz eginez Euskal Herria eraikiko dugu. Euskarak batu egin behar gaitu. Ondo pasa eguna, eta nire ezkerrak sentikorrenak Bizkaiko ikastolen jai herrikoi hau posible egin duzuen guztioi.